La movilización es nuestra garantía. JP irabazi arte! JP irabazi arte! ¡Salarios justos! ¡Pensiones dignas! Euskal Herriko lau hiriburuetan aterako gara kalera aldarrikatzeko pentsio eta soldata duinak orain eta pertsona guztiontzat. Hemen gaude ere aberastasunaren banaketa ekitatiboa eskatzeko. Eta hau borroka oso garrantzitsua da, arrasa, arrakala batez ere sufritzen dute pertsona migranteak amaitzea, eta baita gehien bat emakumeo jasatzen dugun genero arrakalarekin amaitzeko. Enpresa handiek gero eta gehiago irabazten duten bitartean, badaude pertsona pentsionistak eta langileak gizarte bazterketara eta pobreziara daudela. Gure abiapuntua da, estatutik inposatzen diguten gutxieneko soldata ez nahikoa dela, eta proposamen honekin kolokan jarri nahi dugu. Batetik, Nafarroan aberastasunaren banaketa modu injustuan egiten dela, eta bestetik ere aldarrikatu nahi dugu Nafarroaren erabakitze eskubidea gutxieneko soldata propio eukitzea. Nafarroako gobernua honen konplizea izan dela, ekimen honen berri izan duela eta beste alde batera begiratu duela. Alderatu behar da zein izan den UGT eta Komisiones Obrerasen jarrera Euskadin, zein izan den Eusko Gobernuaren jarrera gutxieneko soldataren alde, eta aldiz Nafarroko gobernua bat egiten du UGT, Komisiones eta Zenekin, eta esan bezala boikotatzen dute ekimen hau. Eulertzen ditugunez, pentsio eta soldata duinak eskutik doaz, eta gaur hemen denok batera gaude eta horrela jarraituko dugu gure helburuak lortu arte.